Kaixo, Nuria naiz, Ermuan bizi naiz, 35 urte ditut, 2 seme ama naiz, 2 eta 4 urtekoak, eta gure egoera soziolinguistikoa euskaraz hitz egitea da, eta gure helburua, ni euskaldun zaharra naiz, nire bikotia erbeldudana da, guk aurretik eduki dugun erlazioa erderaz izan da, baina argi geneukan, behin umeak eukita, saiatuko ginatekela euskaraz hitz egiten eta euskaraz izaten gure familia arteko hizkuntza. Orduan, ni ama izan da, lehenengo momentutik beti nire umeen ganako erlazioa eta euskaraz erabiltzea izan da, euskaraz bizitzea, familia bizitza, bizimodua, eta nire bikotiak egin da bena izan da, pixkat entzuten zuena erabili, saiatu izan da erabiltzen, pixkat imitatzen, eguneroko gauzak marneratzen joan da, eta horrela, umiekin zelan esaten da beti ez dutela kritikatzen, lotza galdu egin du eta beraiekin beti euskaraz egiten du, nahiz eta akats pila bat egin, baina umeak normal ulertzen dute, eta gure arteko guk erabiltzen dugun, etxean erabiltzen dugun hizkuntza euskaraz da. Gure etxeko hizkuntza euskara dela denok argi daukagu, ez? Orduan, normaltasun guztiarekin bizitzen dugu hori. Umeak aitarekin euskaraz egiten dute. Nahiz eta nabaritu ez duela ondo egiten euskaraz. Eta aitsak umiekin gauza bera, ez? Nahiz eta berak jakin ez duela ondo egiten, berak beti euskaraz egiten die. Orduan, ohituta gaude gure artean euskaraz hitz egiten. Gu laurok elkarrekin gaudenean, ni euskaraz egiten dut guztia. Ikusten dudanean, pokerra aurpegia jartzen duela, ez dakit zerbait galdetu diotodalako euskaraz edo esan dudalako eta berak ez duela ulertzen, saiatzen naiz pistatxo bat ematen, euskaraz aloa da hobe, eta zerbait hitzeren bat egin behar badiot erderaz esaten diot, baina euskaraz hitz egiten dugu denbora guztian. Umeak euren artean euskaraz hitz egiten dute, noski, ikastolan, azkenian helburua da etxeko hizkuntza euskara izatea, eta alde neurrian Ermuan bizitza gainera euskaraz hitz egitea. Lehen esan duten bezala, aldez umeak eduki aurretik hitz egin genduan eta erabaki genduan euskara izango zela familia arteko hizkuntza, baina horrek kezka eta duda batzuk sortzen zian, nire aldetik ez zegoen arazorik, ni euskaldun zaharra naiz, ohituta nago euskaraz hitz egiten, beraz, nekien niri aurtengo zitzaidala euskaraz hitz egitea. Baina, nire bikotekidearen aldetik, berak bere alegina, berak alegin gehien egin behar zuela, ez? Orduan, pixkat, behin lehenengo semea jaiota, gure arteko harremana zelan euskaraz izan zen, horrek pixkat dinamika hori edo markatu zuen, euskaraz hitz egitearena, eta pixkat eguneroko amarritzak behin menderatzen hasi zanean, eta nik esaten nuena entzun da, barneratzen erabiltzen, horrela joan ginen, eta gaur egunera arte, ez?
iaia inda dakagu, guztiok euskeraz hitz egiten dugu, eta, bueno, uste dut, behintzat, printzipioz edo momentuz, helburu hori lortu dugula. Bueno, nire partetik gelditzen zaidana da esatia, pena merezi duela, esfortzu hau egitea, gero behin ohitura sortzia dela eta behin ohitura eginda dagoenean, guztiei oso gutxi kostatzen zaigula dinamika horretan sartzea, eta gero jasotako fruituak oso onuragarria direla eta guztiok oso ondo sentiarazten gaituzela.